2000 urtetan zehar. Zaian sekretuak gorde izan dituzte denboraren joanak eta lurrak, ahazturak eta baita ibarreko lainoak berak ere. Eta gian horregatik da zaila deskubritzeke dagoen Bizkaiko udalerri misteriotsu eta erakargarriena. Bilbotik 20 minutu baino gutxiagora, burdinola zahar baten aurriak daude. Baita urte askoan ahaztuta egon den Doneiako bidearen zati bat. Eta aurkitu berri diren Castro aurre erromatar baten aurriak ere. Basoetan, haizeak, espirituak, sorginak, mitoak eta elezarrak harmonia handiz kulunkatzen ditu. Karibeko espezimenak hazten dira etxeen eta indianoen nostalgiaren inguruan. Industria garaio paro baten oroitzapenak ere hazten dira. Zaian, mendiko ibilbideak lasai-lasai. Edo adrenalinaz blai egin daitezke. Fede tenpluak eta egarri tenpluak. Baserriak eta gu heldu baino askoz lehenago eraiki ziren jauregi eta torreak daude. Gu joan ostean ere, beste urte asko iraungo dutenak. Zaian, lainopeko sekretu asko daude.